Bideo honetan geometria analitikoko beste ariketa bat egingo dugu. Bai, honek ariketak nahiko tipikoak dira, izaten dira triangelu baten inguruen, bai, puntu batzuk ematen dozkuez, edo triangeloen aldeak, eta horren inguruan hainbat galdera egiten dozkuez. Bueno, begiratuko dugu lehenengo apartaduana, dino A puntutik, ematen dozkuez A, B eta C puntuak, A, B eta C, eta A puntutik pasatuz BC aldearen paraleloa den zuzena era orokorrean. Bueno, lehenengo aleginduko gara irudi bat egiten, bai? Horan daukagu triangelu orokor bat, bai? ABC, bai? A, B eta C, eta orduan dino, kalkulatu behar dugula A puntutik pasatuz BC aldearen paraleloa den zuzen bat, bai? Orduan, pues, BC zuzenaren paraleloa A puntutik, bau izan alda, bale? Eta dituko otzegu R. Bale. R zuzena kalkulatzeko, betiko moduen, zuzen bat kalkulatzeko erabiltzen dugu bere puntu bat, eta kasu honetan A puntua izango da, eta bere norabide vektorea kalkulatu beharko dugu. Eta norabide vektorea, kasu honetan, izan daiteke adibidez, BC vektorea, bai? BC vektorea izan alda. Ordan BC kalkulatzeko, egingo duguna, izango da, OC, osea, C puntuaren posizio vektoria, bai, ken OB, posizio vektoria. Orduan, -1,5, ken 0,1. Beraz, -1,4 izango da. -1,4 erabiliko dugu beraz, norabide vektoria bezala. Bueno, eta orain ja, zuzena eskatzen dozku era orokorrean, bai? Baina guk hasi algara kalkulatzen nahi dugun bezala. Adibidez, nik kalkulatuko dut, hasiera batean, era jarraituan. Bai? Orduan, era jarraituan, daukagu, x ken puntuaren koordenatuak, eta puntuaren koordenatu zut idatzi, baina -5, -1, bai? Beraz, x ken puntuaren absisa, -5, zati norabide vektoreen absisa, -1. Berdin, i ken puntuaren ordenatua, -1, zati norabide vektoren ordenatua, 4. Bale, orduan, hauze, izango litzateke, x gehi 5, zati -1, berdin, i gehi 1, zati 4. Hau, garatu egiten badugu, 4x gehi hogei, berdin, -iken 1. Bueno, eta pasatzen badugu gai guztiak alde batera, 4x gehi i gehi 21 izango litzateke R zuzenaren ekuazioa era orokorrean. Bueno, ariketa honetan, ben, eskatzen dozkuena da, B puntutik irteten den erdibidekoaren zuzena era jarraituan. Bueno, lehenengo eta behin, egingo dugune, izango da irudi bat, hobetu ulertzeko. Eta orduan, triangelua, A, C eta B, bai, orokorra, eta kalkulatu behar dugu. B puntutik irteten den erdibidekoaren zuzen. Erdibidekoa zer da? B puntua eta aurkako aldearen erdiko puntua lotzen dauan zuzena. Hori da erdibidekoa. Orduan, M kalkulatzen badugu erdiko puntua eta zuzena izango litzateke hauze. Bai? S zuzena. Orduan, daukagu datuak dira A -5, -1, eta C, -1, 5. Orain behar duguna da, erdiko puntu hau M kalkulatzeko modua. Bueno, hau da, erabiliko dugun formula, erdiko puntua kalkulatzeko, bai? Eta horretarako erabiltzen duguz, A eta C-ren absisak eta ordenatuak. Beraz, M puntua izango da, x bat eta x bi. Eta izango dira, -5 gehi -1. -5 gehi -1, zati bi, eta iak -1 gehi -4. -5 parkatu. -1 gehi 5, zati bi. Beraz, izango da -3 bi. -3 bi da M puntua. Vale. Orain ja, S kalkulatzeko, betiko moduan, behar dugu. S zuzenan dagoan punturen bat, izan alda B edo M, bai? Eta nik erabiliko dut B puntua, errazago iruditzen etalako, bere koordenatuekin lan egitea, eta norabide vektorea. Eta norabide vektorea izango da, zuzen honen norabidea daukan vektore bat.
Orduan, kasu honetan, edo BM edo MB, bai? Orduan, BM kalkulatzeko, Mren posizio vektore, hau da, M puntuaren koordenatuak, -3B, ken B, 0, bat. Beraz, kasu honetan, izango da, -3, bat. Beraz, -3 bat, bada norabide vektorea. -3, bat. Vale. Ja, listo. Badaukagu B puntua eta norabide vektorea. Horren eskatzen dozku, era jarraituan. Bueno, era jarraitua, lehen erabili dugu bai, izango da x ken puntuaren absisa, beraz kasu honetan 0, zati norabide vektorearen absisa, -3. Berdin, i ken bat, puntuaren ordenatua, zati bat. Bai? Bueno, hau idatzi aldugu horrela, bai? Edo -x eren zati i -bat. Hau izango litzateke zuzenaren ekuazioa.